Betidanik saldu izan zaiguna da, eta guri emakumeoi beldurra eragin diguna izan da, bortzatu gaitzaken pertsona hori izango dela atzetik gauez etorriko zaigun enkaputzatu ez ezagun bat eta indarkeri basati bat erabiliz bortzatuko gaituena, ezta? Eta errealitatean ez da hori gertatzen. Errealitatean gertatzen da indarkeri sexual baten atzean dagoen, gehienetan dagoena, da nolabaiteko binkulua edo ezagutzen dugun pertsona bat. Gehiago edo gutxiago ezagutzen dugun pertsona bat. Izan daiteke familiarteko bat, izan daiteke lagun bat, izan daiteke gau hortan edo egun batean ezagutu dugun mutil bat, baina ezagunak edo nolabaiteko harremana badaukagu bortzatzailearekin. Eta hortaz, ez gaude prest emakumeak hartzen gaitu sorpresaz, ez? Eta bizi gara alde batetik ikaragarrizko bildur batekin, ez ezagun horrek egin diezagukenarekin, eta bestalde daukagu errealitatea bortzatuko gaituena izango dela gure inguruko, gure esparruko mutil bat. Eta hortan, nahasketa horretan, sistema patriarkal hau oso eroso dago, eta gu eta benetako bortzatzaileak inpunitate handiz bizi dira. Sistema patriarkal hau oso pozik dago, zergaitik emakumeak ez dugulako salatzen. Ez dugulako salatzen, oso gutxi salatzen dira sexu indarkeriak guzti honengatik, lotza daukagulako, bildurra daukagulako sinestuko ez dikutenaren bildur garelako, froga arazoak egongo direlako, ez dugulako ondo gogoratzen, ez dakigulako zer gertatu den, eta guzti horrek egiten dugu koktel bat, eramaten gaituena ez salatzera. Eta ez salatze horrek dakar, 8%, 10% bakarrik salatzen den heinean, sistemak dino oso bortzaketa gutxi daudela, kaso aislatuak direnak, eta hori ez da gure sisteman gertatzen den ohikotasun edo ohiko kontu bat. Eta horrela, reafirmatzen da, hori kaso aislatuak dira, gizon jakin batzuk indarkeria erabiliz eragiten dutenak, baina hau ez da gauza bat gure gizartean ohikoa dena. Eta orduan ataratzen dugu parametro horietatik, eta egiten dugu el caso, el violador de no sé qué, de no sé dónde. Eta orduan emakumea jarraitzen dugu impunitate horretan, gure errealitatean dekoguzan bizipen horiekin, guk iruntzen eta guk jasaten. Eta berriro errepikatuko dut, ez du zertan izan behar burundanga, burundanga kasurik eta gitzienetan agertzen den kontu bat da. Kasurik eta gitzienetan gertatzen da bortzatzaileak gu drogatzea bortzatuak izateko. Gehienetan gertatzen dena da probestea, aprobetxatzea gure egoera bortzatzeko. Sumisio kimikopean eta izan daiteke alkoholpean, ohikoena, edo droga, edo zein ohiko kontsumo droganpean, eragindako bortzaketea. Orduan, ze gertatzen da sumisiopean egindako, sumisio kimikopean egindako bortzaketa baten ostean nola sentituko gara? Sentituko gara ez dugula ulertzen zer gertatu dan, ez dugula dena gogoratuko, ez dugula ulertzen nola llegatu garen tipo baten ondoan egotera ohean. Ez dugu zer ulertzen, ez dugu gogoratzen. Eta gainera da, nola llegatu naiz momentu horretara, nire inguruak ikusi nahu akaso, mutil batekin jo naizela gela batetara, edo musukatu naizela ez dakin non, edo ekiz. Guzti horrekin, jo behar naiz komisaldegi batera, eta lehen aipatu duten, bortzaketa erreal horren zantzurik ez daukan, zerbait kontatu behar dut. Hau da, ez da indarkeriarik egon, hau da, nik ez dut agian, ez eskorik ez da esan, nik ez dut ekidin, ernaz defendatu, ez da nire burua defendatu, guzti horrek, eta gainera ez dut ondo gogoratzen, ohikoena. Eta ze gertatuko da, lehenengo gauza izango da, nik sentituko dutela, ez dietatela sinestuten. Ez baiate sinesten, hasiko dira galdera absurdo batzuk egiten, mingarriak direnak, eta beste edozein delitu salatzea joango banintz egingo ez zidatenak. Hau da, nire kartera lapurtu diatela salatzera, ez diate galdetuko, baina zuk baimena eman duzu?
baina seguru zaude lapurtu egin dizutela, zuk ez diozu nahi eta nahi ez eman kartera hori, holako galderak ez dizkiate egingo, baina bortzaketa bat salatzera baldin banoa egingo dizkiate. Behin eta berriro gainera, ez behin eta berriro. Horrek mina sortaraziko dit, horrek ez sinestua ez naizela sentiaraziko dit, eta horrek kasu askotan atzera egingo dit. Ikerketa on bat egiteko lehenengo eta behin nire ustez ari naiz ja prozedura barruan, salaketa jartzen danetik aurrera. Beharko litzatekin izango zen lehenengo eta behin emakume honekin, salatzen duen emakume honekin dauden profesional guztiak formazio espezializatu eta jarraitu bat izatea. Igual zait, izan polizi, izan abokatu, izan fiskal, izan forense, izan mediku, izan epaile. Denak formazio berezitu bat eduki, empatia, edozein delitu gertatu denean empatia bat eskatzen baldin bada pertsona horrekiko, kasu hauetan empatia plus bat, eta batez ere formazioa. Jakin zertaz ari garen, ez kuestionatu, ez rebiktimizatu, por supuesto, prozedura guztia aldatu beharko litzateke, emakumeak behin kontatuta nahikoa beharko litzateke, eta hortan hausnarketa sakon bat beharko luke, eta hau da basiko bat, oinarrizko kontu bat, baina emakumea sinestu egin behar dugu. Beste gauza bat izango da, froga daiteken edo ez, delitugileak bortzaketa egin duen edo ez. Baina emakumea sinestu egin behar dugu. Beste edozein delituetan sinesten dugun bezala. Salaketa faltzuen mitoa. Hau bai dela mitoa. Datuak hor dauz, datu zientifikoak hor dauz, zenbatetan gertatzen dira. Salaketa faltzu bat tarteratzea delitu bat da. Eta hor daude datuak. Matxismoa betik berkolokatzen dau bere burua. Eta hor bai egia da, 2004an eman zen inflexio punto bat juridikoki eta baita ere gizarte mailan ere emakumeen kontrako indarkeri lege integral hori egin zanean, publikatu zanean eta indarrean sartu zanean, ezta? Ondoren hasi ziren salaketa faltzuen mitonekin. Emakumeak hasi ziren salaketak tarteratzen epaitegi berezitu hauetan, asesoria psikologiko eta juridiko integral batekin ez dakit zer, eta ze gertatzen zen. Sarritan oso zaila da frogatzea indarkeri psikologiko bat. Eta absoluzio pila bat ematen dira. Oso zaila da eta gainera ez ditugu tresnak ipinten eta gainera emakumeak ez ditugu sinesten eta gainera beste edozein delitu bezala tratatzen dau sistemak. Hau da, ezin dozu frogatu psikologikoki erasotua izan zarela, lesio psikologiko bat daukazula, edo nola frogatu mehatxatzen zaituela egunero. Ez badago beste lekukorik, oso zaila da, zure hitza ez badugu sinesten. Eta hortaz, absoluzio nahikotzu ematen ziren, eta sistema matxista honek egin duena izan da absoluzioak versus guzurrak. Hau da, absoluzio guztiak dira, gezurrak direla, salaketa faltzuak dira, eta hori ez da egia. Hori da, frogatu ezin izan diren salaketak. Horrek esan nahi du gertatu ez direnik ez. Horrek esan nahi du ez dela froga nahikorik egon epaile batentzat, hori horrela gertatu izana demostratzeko. Faltsua da emakume horrek salatu dena ez, baina mito hori elikatu dau. Las denuncias falsas. Bortzaketak edo indarkeria sexuala badauka zerikusi handia emakumeenganako kontrolarekin, ez? Nola kontrolatzen gaitu sistema honek, ez? Eta kontrolatzen gaitu bildurrarekin. Bildurrarekin, eta gainera bildur faltsu batekin. Sinestu behar dugu emakumeak. Bortzaketak gure inguruan egunero gertatzen dira. Erasotzaileak gure inguruan daude, gure kuadrilatan, gure familia artean, gure lagun artean, gure institutuetan, leku guztietan daude, pertsona normalak dira. Esaldi famatu hori, hijos perfectos del patriarcado. Ez daukate bustanik, ez dira berde fosforitoak, ojala, baina ez dira. Ez dira. Nik sinesten dizut esaldi horreri, gehitu behar zaio gaur-gaurkoz ja, koma bat, eta esan. Nik sinesten dizut, naiz eta erasotzailea nire ingurukoa baldin bada ere. Eta hori gertatzen danean, sistema judizialean ere atzetik etorriko da, baina
hortan ere gauzak aldatuko direnaren sentsazioa daukat, ez? Baina lehenengo gugandik hasi beharko da aldaketa hori ematen. Guk sinestu behar dugu, igual da erasotzailea nor den.